juntatu ginean taldetxo bat maiatzen, dela 50 urte, eta talde hortan bat personaje importante da zen Emilio Olazabal. Urte haietan zautzen ikarrizko movida zeon, kirol aldetik eta bea pixkat muitze zituen gauza guztiak. Eta uare tarte etorri zen, da orduan ziren Patxi Sarasua, Altxerri, Jon Luis Amilibia, eta taldetxo bat, dozen ardi bat persona. Hori jok betitik ari izan du arrakasto izan zuen ordu arte arraunen, eta guk esate ginen elitzakela txarra izango ua, zeon indar hori, nolabait elkarte baten o klu baten bildu. Eta beste aldetik baita ere guk gure barrun petzatzen ginen, hemengo arraunari oso naziela. Eta munduko honen naziela, hori beti pentsatu dugu hori jotarrak ez da honen ageala. Eta orduan hori pentsatzen ginen, baina, klaro, ze gertatzen, nahi baginen lehiatu hori, alegia una ginala, inber ginen mundu nitezan beste arrauna. Eta hua zen, aulki mogik erreko banko mobil hori itezan. Hori hemenetzen ezautzen, urkirolak zerbait itezu, baina etzen ezautzen. Da orduan esan ginen, lehiatu behar baldin bestekin hori ikasi behar da. Baita ere garbi ginen berrikuntza hori ona zala, baina tradizio ez zela galdu behar. Da orduan nolabait lelo bat baita ere jarri ginen gure helburu horrei, gure objektiboei. Tradizioa galdu gabe Olimpik moruntz. Eta horren hildotikan juntzan movida guztia. Netzako ordu arte deportia baino gehiago kompetizioa zen. Da orduan itezian juntatzen zian, pare bat hilabeteo juntatzen zian, hemen komisio bat udaletxe inguruno komisio bat osatzen zen, eta haiek itezuen osatu, kuadrilla osatu, pare bat hilabeten entrenamentu pixkat eta itzen mendia eta raunen da pixkat ibiltzen zian, eta kompetizio itezen, Donostin, da dozen erdi bat estropa, eta hori izaten zen guztia. Arraun berri bat hasi behar baginen, da hemen hori teknik ez ginek egun, orduan behar ginen norbait, teknika hori ondo menperatzezuna guri eakusteko. Eta orduan izan zen teknik hori bilatzea. Dago izan zen Peter Karrez. Alemana, etorri zan hori joa, eta era bat euskaldu induintzen, ze eskondu zen, bilagunako neska batekin eskondu zen. Urte haietan, hor lehen osan duten Emilio Olazabalek eta hauek ekarri zuen entrenadore on bat zautza preparatzea maiz korrikalari jarra, eta ondo preparatu egin zuen, ze geho Lasarteko korsabeak irabazi zuen. Orduan, ekarri ginen, zaustikan hori ekarri ginen, eta hitz egin ginen behakin, eta beha gustatu intzaion, da etorri zan, da hasi zan entrenadore gisa, hasi zan hori ginen. Embarkadura, txugorora pare honetan. Esan ginen txalopak enduingo dugu, eta ikuste deunen hemen oan jasikoian berri hauek kapazitateakela kontxe irabazteko orduan aterako dira. Eta hori izan zen 70. Eta hori askotan esan dut, eta berriro esan dut, orduan intzan benetako revoluzioa arraunen. Historia, arraun tradizionale historia, kontxako estropaietan zatu zen, hauzi zen. Hori jokuntzan, 13 atleta egin. 13 ez 14, patroia ere Altxerri izan patroia, eta gara atleta zen. Hau estropa bukatu, minutu bat kondu zuen, eta jende guztiak ez zuten nahi hau irabazi baldin bazatue, beak indu nahi, merda. Generalen ideak aztezean emintzat onak izatea. Geodana do jarraipena duen ez duen. Da hor onena izan zen, guk utzegin junen beste datu jarraita itzuela. Eta 50 urte pasaia, eta iritsega gauden lekua. Eta ikusi hoen dakaun klua horrek esan ditu gauzak ondo india eta lana ondo indala. Eta hoaingo lana ikarri ondo iten nahi diala.